Bidaiak aurrera egin zuen Japonian. Japonen lore batzuk eskaini zizkioten. Loreekin batera, 3. nota eskuratua izan zuen gizakiak. Japon atzean utzi eta Hawaiko uhartetara jo zuen gure gizakiak. Bertan, ongietorria gogoangarria izan zuen. Eta horrekin batera, dantza bat oparitu zioten.
gizakiak laugarren nota behar zuen, eta haiengandik laugarren nota jaso zuen. Hawaiitik Amerikar kontinentera jo zuen, lehenik Estatu Batuetara. Bertan, indiarren ondorengoekin topatu zen.